Egunon Irisarri, egunon EHZ. Festival berezia da EHZ, ez? Leku ederrean, giro ezin hobean, badaka xarma berezi bat eta oso pozik gaude Irisarrira itzultzea. Zerrera bantaiak itzalita, nostalgia galdutako harinba, eta trena hartzen ez dugunean, orduan aske izango gara. Kotxe barruan, ea kanta noiz amaitzen dan, ta gurasoak oskorak direla ikustean, konturatzea jada umeak ez garela, zalantzak estututa, nostalgia kronikoa, maite dugun jendea, maitatzeko denbora. Zerrera bantaiak itzalita. Mila esker Euskal Herria Zuzenean festivalari, badoki eta ondo segidan, oi? Gozatu Irisarrin, gozatu EHZ-tan eta beste bat arte.